Dicen que lo hago para descansar, para librarme de ese pasaje tan difícil. Pero creedme, cuando dejo el violín y cojo la cámara, solo quiero guardar momentos. Izan ere, momentu ugari bizi izan ditugu. Eta gauza asko ikusi ditut. Hurrengo urterako prestatzen ari ginen proiektua aste batetik bestera hasi behar izatea ikusi dut. He visto miles de salas de ensayos, cada una con su encanto. He visto incluso cómo acondicionábamos una. 11 kontzertu eman ditugu. Kalean, antzokietan, elizetan, hemen inguruan edo atzerrian. Orkestra bat imajinatuko zenuken azken lekuan ere. He visto cómo se cancelaban conciertos, por diversos motivos. Y también he visto cómo surgían otros, sin esperarlo. Irribarreak ikusi ditut, baita malkoak ere. Harrotasuna, magia, konstantzia eta plazera. He visto cómo ampliábamos la familia y cómo esa nueva familia nos hacía crecer aún más. Musika asko ikusi ditut. Ikusi eta entzun. Edozein estilotakoa gainera. He visto muchas caras, más de las que os podéis imaginar. Gente de aquí, gente de paso, que se iba, que volvía. Baina batez ere, lagun asko ikusi ditut, benetako lagunak. Cuadrillas nuevas, reencuentros, amores fugaces y no tan fugaces. Beraz, jarrai dezagun lagunak egiten. Jarrai dezagun musika egiten. Eta zergatik ez? Jarrai dezagun momentuak gordetzen.